Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Israel, hoy con Israel, hoy con Israel. ¡Palestina! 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 Escote bakarra. Hola, tío, de Extremadura, español. Bienvenido aquí a Europa responsable, Europa responsable. Europa laguntaile. ¿Dónde están? No se ven las sanciones a Israel. ¿Dónde están? No se ven las sanciones a Israel. ¿Dónde están? No se ven las sanciones a Israel. ¿Dónde están? No se ven las sanciones a Israel. ¿Dónde están? No se ven.
eta lo orain txezatu nahi. Ya lo siento, o sea... Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. You on my mind a lot. Don't
Osatu jovenin programa. Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com.
me gustaría, pero bueno. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Bederatzi hilabete pasa dira, urriaren 7an Palestina erresistentziak iniziatiba hartu eta Israelgo estatuak ofentsiba odoltsua abiatu zuenik. Ordutik, bombardaketak, biztanleriaren desplazamendua eta horniduren mozketa eguneroko ogia izan da Gazako palestinarrentzat. Zizkordanean ere, kolono eta Israelgo ejertzituaren erasoak etengabeak dira. Ikusten ari garen zarrazkia izpakarrez eskribatu daiteke, genozidioa. Baina Israelen krimenen zerrenda amaigabea da, izan ere, 76 urte baino gehiago daramatza palestinarren kontrako kolonizazio, okupazio, apartheid eta garbiketa eksplikoa gauzatzen. Arazoaren ondorioei ez ezik, arazoaren gauzei ere arreta jarri behar diegu. Genozidioaren erantzuleei eta euren konplizeei aurrez aurre begiratuz. Palestinaren aldeko borroka Israelen eta bere konplizeen aurkako borroka ere bihurtu behar dugu. Izan ere, historiak erakutsi digu zein den Israelgo estatuaren esentzia. Historiak erakutsi digu estatu zionistaren existentzia bera palestinar herriaren garbiketa etnikoan, lurren lapurketan eta bertako langileen kanporaketan eta esplotazioan oinarritu dela. Hortaz, argi esan behar dugu Palestinaren askatasun eskuratzeko, errefuxiatuaren historia bermatzeko, preso politiko palestinaren askapena lortzeko eta zapalkuntzarik gabeko Palestina askea eraikitzeko, ezinbestekoa dela deskolonizazioa eta Israelgo entitate kolonialaren desagerpena. Eta posizio honek bere aldako eginkizunak ezartzen dizkigu. Lehenik, Palestinar herriari eta bere erresistantziarako eskubideari babes osoa adierazi behar diogu. Ekidistantziarik ez. Hemen ez dago berdinen arteko gatazkarik. Hemen, entitate genozida bat eta bere askatasunarengatik borrokatzen ari den herri bat daude. Beraz, ezin da, inor ere zapatzaile eta zapaldua berdindu. Ez da, konparagarria basakeria konoriana, jatorrizko herri baten autodefentzia zilegiarekin. Bigarrenik, Israelen kolaboratzaile eta konplitzeak seinalatu eta borrokatzea dagokizu. CAF, M. Torres, Carrefour bezalako enpresak. Espainiako gobernua bere irudia garbitu nahian, Palestinako estatua aitortu duen arren, eskuak odolez zikinduta dituelako. Israelen sozio nagusienetako bat delako, armen salerozketan, zein bestelako harreman komertzialetan. Eta normaltasun osoz garatzen dituelako Israelekiko harreman diplomatiko, politiko eta kulturala. Frantziako gobernua zionismoaren babesle aktiboa delako. Europar Batasuna Israelekin harreman privilegiatuak dituelako arlo guztietan.
bere lehen sozio komertziala izanik, mendebaldeko interes interioretan defentsan Asia mendebaldean honek jokatzen duen paperen truke. Kolaborazio guzti hauen erruz existitzen da Israel eta gauzatzen du Palestinen aurkako genozidioa. Palestina herriari egin aldiogun ekarpenik handiena, kolaborazio hauek eten daitezen presioa egitea, boikota, desinbertsioa eta zigorrak. Basakeria zionista ez da bere kabuz geldituko, eta guk ere ezin dugu geldirik egon. Palestinaren erresistentzia mundu osoko zapalguntzat eredugarria izaten ari den honetan, guk ere biderkatu dezagun sionismoaren eta bere kolaboratzaileen aurkako borroka. Palestina askatu, Israel eta bere konplizeak borrokatu. Gora Palestinara erresistentzia! Han pasado 9 meses desde que el 7 de octubre de los presos y presas es imprescindible la descolonización de Palestina y la desaparición de la entidad colonial de Israel. Y esta afirmación nos impone tareas urgentes. En primer lugar, apoyar totalmente al pueblo palestino y a su derecho a la resistencia, sin equidistancias. Esto no es un conflicto entre iguales. Aquí hay una entidad genocida y un pueblo que lucha por su liberación. No podemos comparar la barbarie colonial con la autodefensa legítima de un pueblo contra esta. En segundo lugar, debemos garantizar y combatir a Israel y a sus cómplices. Empresas como CAF, M. Torres, Carnidas del Mundo, multipliquemos la lucha contra el sionismo y sus colaboradores. Palestina askatu, Israel eta bere konplizeak borrokatu. Gora Palestinar erresistentzia! Gora! Palestina! ¡Viva el Sisi! Palestina, Palestina, no estás sola, Palestina, aquí estamos con vosotros, a parar el sionismo desde el río hasta el mar, desde el río hasta el mar, aquí estamos, no estáis solos. ¡Hola Palestina, estatutar! ¡Hola Palestina, estatutar! ¡Hola Palestina, estatutar! Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.